Idoia, gaur egun emakume harri-jasotzaile bakarra zea, hoi zer da? Bentaja, o galera, o zer da? Hombre, hori nik uste galera dela zentzu guztietan, ez? Leheno, hiru egon ginean garain politiko izan zen, porque txapelketa egiteko aukerak eta dana izan genitun. Momentuz bakarri nago, beste bideak leziotatik handa oikitu utzi berra izan zen du, eta bueno, alde hortatik nik uste galera dela, ez? Bakarrikan plaza junda, bakarrikan egotia tristia ez da, porque bagabiltza, baina ez posgarria ez da bakarrik egotia. Baina, hola, erronkaik eta ez? Hombre, erronkak eta jartzen ikusten zure burua, ez? Urtez urte marka jarri berrezun garaien, zure burua jartzen eskazu, baina lehen beste bizipos bat bezala zen, txapelketa egiteko daneago. Galdetu inbeizu, zeatik harri jasotzaile? Eta zuk esan gaiazu, zeatik ite jazu galdera hori, ez? Zaila galdera hori, ez? Hori joan sortu zen errekirol talde bat, orduan nituen 15 urte. Neskak zeuden? Bueno, bai, hasi zen neska bat jasotzen 55 kiloko harri bat. Eta bueno, nik hori ikusi nunen aita esan nion, aita, nik probatu nahi hori. Eta zetxon, kasu nintzen joan entrena hori da zetxon txalekoa jantzi, eta... Eta venga, eta etxen esan zenunen, behi da, probatu eta gustatu zait, eta harri jasotzaile izan nahi du. Hombre, apoioa gizonan aldetik beti aukiet, ez? Baita, gaitona beti, emakume geztu hain ondo ikusten, ez? Beti lesionatzeko eta alde hori beti ikusten, ez? Orduan, beti izan duet, etxen emakume kontra eta gizonak alde ukitutela, ez? Alde hortatik gan. Aialdia pixkanaka. Aidia, hau itzen. Usteko asmoik ez daukaz, ez? Ez, handik ez. Berko oitu orduan, ez? Baina ez, aidia, plazata gutega animatzeu, baina nik uste utzita lasoio ibiliko liakela baino. Ez da, hemen guztoko egin aldapik ez da izaten da. Zuk ustezu zure kirol bera ituten gizonezkoen oi hartzun bera daukazula komunikabideetan? Hombre, nik uste talde hortatik neuki dugula bentaja bat, ez? Lehen emakume izateatik nik uste oi hartzun handiak gula, komunikabideetan da, bai raiotatik da, telebistatik da, nik pentsatzen una baino gehiago kasoina, bai. Nik pentsatzen un etzala, etzuela deitzen, baino bai. Baino bai. Marka bat iteko garain da, deozen garitan deitzizue, inbera dezu ez, zernekin, nik uste alde hortatik Eta zuen arte? Hombre, hori beti izan du, ez? Bakarra izate horrekin beste apoioa ere diferentia da. Osea, mimaduta zaude. Bai. Bai, hobe, toi izan, bai. Eta plazan sekula dituzea hola deseroso edo? Ez. Hombre, aldin behin etortzea ez bat ematen. Zeitezu harri jasotzen, 20 urtekin harri jasotzen, hori noiz ikusia da. Histori izan du, ez batzuko izatea, zesan bat jezua. Errespetu pixkat eskatu bertzaile hiri, ez? Baina ez, normalen jendeak ondo hartzeu eta laguntzeko etoia dana, bai. Hombre, hasi ginen garain, hasi nintzen 35 kiloko egur batekin, ez? Eta zenek esan bertzen, nin neoneire, enu pentsatuko gaur egun honea aliatuko nintzenik, baina hasi ginen garain, errespetua beti, entrenoriak hortan asko lagundu zian. Piskanaka, pausoz jongo geha, aldeun arte, eta bueno, gaur horrendik segitze dugu, eta pozgarria ez, baina bai. Baina serio hartu zintuzten aseratik, hoi sentitu duzu, edo gizonezko bate baino lan gehixoin behar izan duzu? Ez, alde hortatik ez. Hombre, aldatu berko lukea, gehiago sortzia, ez? Zeatik ez da jende asko animatzen bere. Kirol gorra, eta ez da, beste bezain kirol gorra, ez? Emakume hori bar, hoendik batzu irraro itezaila, ez? Emakume bat harri gautzen ikustea baina. Gimnasioan preparatu ezkeo eta gorputzak ez du sufritzen, osea, emakume izateatik ez du gizonak baino gehiago sufritzen horrek, orduan, gutxi ez probatu ez, probatu eta gustatzez pasatzea bale, baina bazka lagun batzuk probatu denak eta gusteko buenak, baina adidez etxen hain ondo ikuste ez duenak. Hoendik, Bai, baina ni suerte eukiet etxen lagundu izan direlako, baina zautzet ju batzuk, probatu eta etxoko laguntza hori izan ez duelako jo, atzea izan duenak. Bizi daiteke, harritik? Ez. Emakumeara gizonezko izan? Ez, igual du, ezin da bizi. Lehen ez bizi joketak edo bat ziren, oain gaur egoerakin ez bizi jok ez dago, gutxi daude, eta iteianak lehen baino gutxi opatu ez dagoela, baina bueno, hau afizioa ez, hau afizioa aurrenengo unetik esan ziren, zu honetik diruagatik hasi balimazea, utzi derrepente. Eta bueno, benekin honetzara diruagatik izan ez, afizioagatik izan zala, eta horretik segitza dugu ez, bestela ez du bizitza egin mendik keba. Adinagatik akaso urtixan markeatuko zaizu, baina amatasuna oso hitza arrotza egite zaizu, edo ama izateko hau ezingo zendukein, edo goi mailako kirola eta amatasuna ustezu uztartu daitezkela? Deporte honetan ez dut ustean jarreza izango niko bi. Beste deportetan da bai, igual, beste akorrok ebiltzen bat igual errexo hasiko harri jautzen, ez? Hor, gorputza asko, aldaketa asko izatetu, ama izan dako hortan da, ez tekit. Ustu balin maio, albalin maet, segikoet, baina ezin dizut esan, ez? Momentu baliatzean erabaki berkoa, erabaki zaila izangoa, utzi hor balin da, baina osasuna aurrenekoa eta horretik ezin da borko egin, ez?